ez dakit, zurmurru asko izan du dira, bai Michelin bertan, eta bertatik kanporatutako inspektoreak ere sortu dituzte liburuak esanez, dena ez da hola oso ondo reglatua, eta restaurantzean aipamena oikin ere, nabaria ganditu da, oso zaila dela hori arautzea, eta jakitia nola arautuak dauden. Gero, beste gauza bat da, munduko sariak dira, eta askotan nire kritika handiena da oso erraz relatibizatzen dugula mundua. Nola 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10 herrialde ezberdinetan, zenek esango lukeen garai batean norteko, iparreko sukaldariak izango zirela nagusi. Garai batean ez ziren existitzen. Oso denbora gutxian nabariak gelditu da mundua xamurki relatibizatzen dela.